21. atala. 1. Pertsona orok dauka bere herrialdeko gobernuan parte hartzeko eskubidea. Zuzenean, naiz libre aukeratutako ordezkarien bitartez. 2. Pertsona orok dauka berdintasunez norbere herrialdeko funtzio publikoan sartzeko eskubidea. 3. Herriaren borondatea da botere publikoaren agintearen oinarria. Borondate hori aldian aldian egingo diren benetako hauteskundeetan adieraziko da. Hauteskundeok bozketa orokor eta berdinez eta isilpeko boto bidez egingo dira, edo boto askatasuna bermatzen duen beste bide batez. Ba altzenekien, 1982an, urari eta garapen iraunkorrari buruzko Dublingo aldarrikapenean honako hau esaten dela? Ingurumena, gure ekintza kolektiboen mende dago, eta biharko ingurumena, gaurko gure ekintzen mende. Giza eskubideak eta demokrazia, hezkuntzaren arloan, biak batera eraman behar dira. Bi kontzeptuek elkarri eragiten diote, batak bestea indartuz. Giza eskubideak errespetatzen ez duen lurralde batean, demokraziak leku gutxi izango du. Eta benetako demokraziarik gabe, inor gutxik disfrutatuko ditu giza eskubideak. Programa 21 izenekoa, Nazio Batuek bultzatutako programa bat da, garapen iraunkorra eta nazioarteko solidaritatea sustatzeko. Planetako gobernu guztiek martxan jartzeko programa da. Programan jasotzen da, neurriak hartzeari ekin aurretik, agintariek eta hiritarrek adostu egin behar dituztela. Programaren 28. atalean, emakumeen, gazteen, indigenen eta aurren parte hartzea beharrezkoa dela azpimarratzen da. Horregatik, guztion parte hartzea beharrezkoa da. Izan ere, programa 21ek pobreziaren aurkako borrokatik bioaniztasunaren zaintzaraino 11 atal aztertzen ditu, tartean, nekazarien, abeltzainen eta sindikatuen eginkizuna.